Indar bat dabilor izenburua duen diskoa. Hementxe, gure 10. diskoa. Konpainia honean eginiko diskoa. Bai. Zorionez kantagintzaren eta bersogintzaren eta orokorrean literaturaren munduan lagun onak ditut eta denen artean, denen baratzean landatutako eta bildutako fruituak hemen daude, bai. Bertsolaritzan lagun onak dituzula aipatu duzu, diskari izena ematen dion abestiak ere izen bera duen, Amurizaren kanta, Amurizak idatzi ditu hitz horiek, ezta? Bai, Amurizak idatzitako bersoak dira Indar bat dabilor, disko honi izenburu ematen diotenak, eta bai, halakoxe ikuspuntu baikor bat ematen dugu berso horietan, gure Euskal Herri honi buruz, eta Euskal Herri hau aurrera bultzatzen duen indar horri buruz. Baikortasuna hitz egin duzu, une ez horren onak izan arren baikortasunez? Bai, nik uste dut edozein egoera delaik eta bi aukera daudela, ez? Edo ezkorra edo baikorra. Errealitatea ez da aldatzen gure baikortasun eta ezkortasunaren arabera, baino geuri bizitzen eta aurrera egiten laguntzen digu baikortasunak ezkortasunak baino gehiago dudarik gabe. Beraz, diska hau entzuten postu egingo gara? Nik uste dut baietz. Nik uste dut badirela zenbait kantu laguntzen dutenak bizitzen. Niri behintzat gertatu zait eta entzun duten batzuk ere esan didate. Laguntzen diela kanturen batek beren egoera desberdinetan bai.